Kaixo, gaurra abuztuak 23a da, aste artea ongi etorriak magazinera. Gaurkoan elkarrizketa interesgarri izanen dugu uarte arakilgo hartzai egunaren arira, hain zuzen ere, 28an ospatuko delako eta horretarako Jose Mari Uztarroz, besta horren arima eta antolatzaile nagusietako bat, urte askotan antolatzailea izanen dugu gurekin, eta baita Jorge Oteiz ere bai, hartzaizakur ba, frogetan, ibiltzen dena, iazko urtean ere, Nafarroko txapelduna, eta bueno, ba, biegil izanen dugu aukera guzti horreta solasteko, Iria Zabal, gasna bat ere probatzeko, ziurrenik, eta ba, hortxen izanen dugu, elkarrizketa ederrori izateko aukera, baina ez gaitezen, lehenik eta behin betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Abuztuaren 23a zen 1914ean. Lehen mundu gerran kokatzen gara. Japonia aliatuen bandora elkartu zen eta Alemaniari gerra deklaratu zion. 1927ko abuztuaren 23an epaiketa eztabaidagarri baten ondoren eta mundu osoan protestak egin arren, Nicola Sacco eta Bartolomeo Benzetti italiar jatorriko anarkista estatubatuarrak exekutatu zituzten auki elektriko bidez Massachusetts estatuan, hilketa eta lapurreta leporatuz. 1973ko abuztuaren 23an Augusto Pinochet armadako komandante buru izendatu zuen Txileko presidente Salvador Allendek. Eta urte berean eta egun berean, Suediako banku batean lapurreta egin zuten, bertako egoerak Estokolmeko sindromea izena sortu zuelarik. Ea aste honetako agendan zer dagoen? Gaur ametxen kutxa ikastaroa ameketan arrotxapean. Eta gaueko 10etan Txantreako Arri Urdineta plazan euskarazko zinema, Lego Ninjago filma ikusten ahalko da. Bihar asteazkena, ametxen kutxak ikastaroa 11etan Txantrean. Eta Pokemon Pikachu detektibea zinea Barainengo kulturetxean 10etan. Baitere Broken Brothers Brass Banden Katebegia kontzertua 8etan Katakraken. Eta hortzegunean ere bai, ametxen kutxa ikastaroa 11:30etan Arrosadian. Pasa gaitezen orain egunkarien azalak ikustera. Diario de Noticiasen lerroburu nagusian, 45.000 pertsona daude osasun arloko lehen kontsulta baterako itxaron zerrendetan. Duela urtebete baino 109 gehiago dira. Ia 7.000 ebankutza egiteko zain daude. Saturazio handiena traumatologian gertatzen da, non atzerapena 78 egunekoa den. Argazkian Espainiako saskibaloi selekzioa eta izenburuan selekzioa arenara egokitzen da. Finlandiaren aurka jokatuko dute bihar partida Iruñean. Bertze berri batzuetan, Foru Ogasunak iaz baino 103 gehiago irabazten du uztailera arte. Eta PP energia aurrezki planaren aurka dago. Azkenik, Nafarroko urtegiek beren edukiaren 128an dute lehortea. Diario de Navarraren kasuan, lerroburu nagusian, erregaien salmenta egonkor mantendu da Nafarroan prezioek gora egin duten arren. Gasolinak eta dieselak tregoa eman dute eta 110 merkatzen dira ekainarekin alderatuta. Argazkian zezen plaza bat eta izenburuan, aita salbatzeko errekortea, Javier Arraiazuk plazara salto egin zuen murtxanten zezena aitaren gainetik entzeko Victor Arriazu abeltzainaren gainetik hain zuzen. Bertze lerroburu batean, argiaren ordainagiria 43 € igo da batez beste azken urtean, uztaileko faktura historiako 3. garestiena izan zen, 115 € etxe arrunt baterako. Gara egunkarian lerroburu handi batean, Feijok EAJ-ren babesa nahi du eta bat etortzeak azpimarratu ditu. PP-ko buruaren ustez EAJ sakon okertu zen Rajoyren aurkako zentsura mozioan, eta jeltzaleek jakitun dira. Politika ekonomikoetan dauden bat etortzeak azpimarratu ditu. Iratxe Arriolaren hitzak ere jarri dituzte garan, uraren kudeaketak gobernantza berria behar du. Argazkian berriz, Gargantua eta izenburuan Gargantua batzuentzat, patatak saltsa berdean bertzeentzat Bilboko jaien arira.
Beste berri batean, Michael Collinsen inguruko erreportaia ageri da. Duela mende bat, hil zuten segada batean Michael Collins, 31 urte baino ez dituela. Irlandako Errepublikaren sorreran ezinbesteko pertsona, belaunaldi askoren inspirazioa izan zen. Berria egunkarian, lerroburuan, Pilar Marcos Greenpeaceko kidearen hitzak jarri dituzte. Ozeanoak salbatu nahi baditugu, uren 90% babestu egin behar dira 2030 urterako. Mundu osoko 200 ordezkari nazioarteko urak babesteko akordio bat negoziatzen ari dira New Yorken, Nazio Batuen erakundearen egoitzan. Ostiral arteko epea daukate akordio lotesle bat adosteko. Argazki handi batean berriz, aur bat buru handiengandik iesi Bilboko aste nagusian eta izenburuan, egun handia txikienentzat. Bilboko aste nagusian ohi baino ilara luzeagoak izan dira Kasilda Iturrizar parkeko txikigunean eta festa handia izan dute erraldoi eta buru handienekin ere. Beste argazki batean, Kontxa Ondarzageri da eta turista bat. Bete-beteko uztaila hotelentzat jarri dute. Eta bi berri gehiagotan, sexu indarkeria delituei buruzko kontsultak bikoiztu egin dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta Pakistango lehen ministro ohia atxilotzeko agindu dute mehatxuak egitea egotzita. Bukatzeko Euskal Herria Irratia, berri nagusian, Txantrea hegoaldeko obretan nahita eragindako sutea ikertzen ari da udaltzaingoa. Larun batetik iganderako gauean materiala gordetzeko zonaldeko 3 puntutan piztu zen aldi berean. Bertze berri batean, abuztuaren 23-tik gaurtik 30-ra, San Bartolome gotorlekuan aurrendako euskarazko 5 jarduera eskainiko dira. Azkenik, gizarte kooperatiben jaialdia antolatu dute Tafallan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea eguna hodei dezenterekin hasi dugu eta kantauri ekialdean oraindik euri pixka bat egin dezake. Baina goizak aurrera egin ahala, garbitzera egingo du eta arratsaldean eguzkia jaun eta jabe izango da. Hala ere, arratsaldea gau partean bero hodei batzuk ager daitezke. Temperatura nabarmen igo da eta uda giroa nagusituko da, barnealdean 30 gradu inguruko maksimoekin. Arratsaldean iparekialdeko haizea ibiliko da eta indartu egingo da. Bihar asteazkenean bero egingo du eta arratsaldean trumoi ekaitzak izan daitezke. Goizean erdi mailako deiak eta goio deiak agertuko dira eta hegoekialdeko haizea suabea ibiliko da. Temperatura beste koska bat igoko da, barnealdean maksimoak 30 gradutik gorakoak izango dira eta giroa sargoria izan daiteke. Arratsaldearen hasieran bero dei trinkoagoak agertuko dira. Goibeltzera egingo du eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Eta zaparradak mardulak izan daitezke, txingorrarekin edo haize bolada gogorrekin batera. Eta uarte arakileko hartzai eguna, bertze behin ere bertze urte batez, 54 urteren ondotik, hemen dago, erritu ere, 2022an eta horretarako gaur elkarrizketan, Jose Mari Ustarroz, ba, beste horren arima, bera dugu hemen, arratsaldeon, Jose Mari. Arratsaldeon. Eta baita ere, ba, Jorge Oteiza, eta hartzai xakur frogetan hiltzen dena, bastandarra, atxaldeon, Jorge. Bai, atxaldeon, bai. Mil esker behit ortsiagatik, bueno. Eskerrik asko zuen larreran gatik. Zueri. Bueno, hartzai eguna, hau da gainera original hartzai eguna, ez? Bai. Zamaiurrekoa bezala, hau da uartearekilekoa, bai, benetazko. Bai. Hau, Euskal Herri guziko lehendabiziko hartzai eguna da. Hori bai, eta gainera jakin erregistratu eta guzi daukagula. Eta, bueno, behingoz ja aldatu duzuek karteleko irudia edo nola dau? Ez dugu orain arte aldatu eta ez dugu asmorik inoiz aldatzeko 60 urte badaramatza, beste 60 urtez hor ikusiko dugu. Balio dugu. Bai, rentable bai. Atera zen, ez? Dudari gabe. Ez dakit ordaindu zenuten bere garaian, baina... Bai, zalantzari gabe amortizatuta dagoela. Jose Mari, kontatzen zenuen leheno, kartela egin zenutenari omenaldi bat egin nahi zeniotela,
Kartela egin, 25 urtetara, baina bai. Zuzue inoiz aukitu nortzen. 25. Urtea egin nion garaien, nahi ginen, jo, etorri eta jo, hemen omenaldi bat egin gizon harri, eta ez ginen lortu norek egin zuen. Inprenta, hau, lehendabiziko kartela egin zuen inprentare itxi zen, ja, personala zarra ziren da, eta ez ginen lortu. Eta pentsatu, badauzkago, gordetzen ditugu, hoi egiteko lehendabiziko egin ziren, zinkasko plantxak. Zer, beste, orain beste modu batea egiten da, baina orduan plantxak egiten zen da. Zurezko, olako zure lodi batean, nahan gainean, zinkasko plantxak, bai, originalak. Hemen di, zait, hogei urtetala balioko du... Bai. Igual, uarte araki leherriak baino gehiago. Bueno, pixkala gehiago balioko dugu, uartek eta uartekoak. Bai. Beraz, 54. edizioa, eta Jose Maria erratzen nuen, berez 60. izan marko zela. Bai, alabe, zuen, baino, lehendabiziko urtea, irailean 17 egin behar zen, eta irailean 16tik 17ra goitzeko, ez da, ordubietan, hiruetan edo, sute bat sortu zen, ikaragarrizko haizeego eta beroa, sua haiteko egun aproposa. Eta 20 minutoz, herrian laurden bat, sutan jarri zen, eta handena kitzkali, etzen ezer liberatu, bai. Eta beraz, hor, 6 urtez, etzen egin... Bai, karo, ura jasoen behar zen, herria berriz jasoen behar zen, da, bueno, handi 6 urtera, hasi zen, eta ez dugu utxik egin, orain arte. Bueno, pues espero dugu alakorik berriz ez gertatzea, zeren orain ere suteak egoten bai. Dire guantik urbil, beraz, bueno, espero dugu ez egotea olako desplazia. Jose Mari, aurten, nola da pixkete gitaragua, goizean hasita, zer aurkituko duguan hartzei egunean? Bueno, goizean, lehendabiziko orduan, egongo die ardiak etorriko die erakus lehiaketarako, gaztak aurkezten ere etorriko die gaztagileak, eta, bueno, lehendabiziko hasten dena da, artesne gazten lehiaketa. Ardilatxarekin, Naparroan barruan, erdilatxaren esneakin, esne gordinakin, egindako gaztaren lehiaketa da. Eta, bueno, hemen sailkatzen dire, gero, Euskal Herriko lehiaketara joateko lehendabiziko hamarrak. Gero horrekin batera, han ardilatxaren erakus lehiaketa ofiziala, ez bakarrik Naparrokoa, baizik nazionala da erakus lehiaketa hau. Bueno, azokare bai, gaztaren azoka, gero artisauen azokare bai, bertako hainbat produkturen jaki, bai, batez ere jakien azokare ona dago gaur, eta bueno, hor hasiko da 10:30 lehiaketa hori, gaztaren lehiaketa, gero 12:00 baita ere ardiki lehiaketa ere egiten dugu. Ardizarren haragiakin egindako ardiki goxoa. Artzain batek egingo du han gazta garai bateko moduan, han ikusiko dugu nola esnea jartzen duen, nola berotzen duen, gatzagia jarri, hautsi eta dastatu eta guzi egingo dugu gazta hori. Bueno, eta inguruan, ba, jende asko, ambiente ona, musika ere bai egongo da goiz guzian, eta 12:00 omen, bueno, Agur Jaunak eta omenaldia egingo dugu. Omenaldi bat, Jose Mari, aurten ba, bi artisau zendu diren. Bai, bi artisau zendu zaizkigu urte hauetan, azkena Fulgencio Oteiza izan da, eta bueno, aurrena, eta horren aurretik beste da, Jose Irastortza beste artisau bat, eta bueno, hori bilei egingo dugu. Eta gero, bai epaimahaiko 3 pertsone, hainbeste urtez, han gurekin egon denak, ba, hoiek lehendabizikoak in memorian egingo ditugun bezala, ba, beste hauek ean bertan egongo die biltzen, ba, saritu behar ditugu, onartu behar ditugu, hainbeste urtez gurekin egon dielako. Bueno, gero gaztaren bigarren hau egiten da bi lanetan, lehendabiziko lana zerak epaileak sailkatzen dituzte 12 gazta.
hoberenak esan dezagun. Eta gero, 12 gazta horiek pastu behar dute hago guzietatik. Denak dastatzaile, epaimahaiko guziek dastatu behar dute, eta bueno, hortik ere aterako da irabazlea. Bueno, sariak banatu, ardien sariak, moztailen, bueno, hau utzi dut, bai, baita ere egiten da moztailen lehiaketa, ardi mozten lehiaketa, baina makinaz egindakoa, eta hori ere ikusgarria da, badirudi gezurra, demora, hain demora gutxiz, ardi bat moztu daitekeela. Batek intzituen, oain dela bi edo hiru urte, sei ardi, elkarren atzetik bakoitza minutu bat baino gutxioan moztuta. Sei ardi segidan, Arritzekoa, bueno, hori ere, bueno. Hortzak arritzen dudan tenore berdinean, honek, hamar, dozena bat ardi. Bai. Bueno, eta, bueno, moztailen sariak, ardien sariak, oidenak banatu, eta, bueno, gero, gazta erdi horren, gazta irabazle horren erdia, enkantera eta egoa da, eta ia noraino aligatzen den. Nei pentsatzen du, lau mila eta seireun hortxe, bai, hori ikusten gaindituko dugula. Milioango nahiz, Jose Mari? Bai, egun eurorekin edo itxura. Bai, kontutan izango dugu, zuen, bai. Baina aldez aurretik poltsakoa behiratuko dizugu ia baduzun nahikoa, Bai. Jorge, zure amabietan horregon entzara, seguro. Ez dakit, txikitatik, joan izan zara hartzaigunera, baduz goro izapenako horreitarekin joan izan, edo? Ez, egieran txikitatik ez, baina, bueno, ja zakurren lehiaketa dela tola, ja baditu urte mordo bat ja gaten naizela, eta, bueno, gu gatzaldian izaten du gure lehiaketa, baina, bueno, gehien batean goizetik gan, eta ikuskizun ahonditz izaten maite, pues, bueno, hango ikuskizun ikusten tebiltzen gaitu, eta gero, bueno, aite zenaren nola urte askotan gaten zen goizetik, pues, bueno, arekin ere oten gintuko erratotxo bat, eta, bueno, ikusteko gauz politek bat zehudek, eta, bueno, duko goiz bet eta egun bet polite pasteko aukera ondie. Fulgenzio gainera bere kabuz gaten zen, berak hartzen zuen kotxea, berak hartzen zituen bere piezak. Bai. Bere kabuz, azkeneko urtiotan, no, gaten zuken berakin, bueno, ala nera arreba edo igual nera Andriare bai, hola, baina ez berare urte askotan berare bakarrik handu, baina, bueno, ja adinetan hola bat zeuken, pues, saiatzen gintuken baten bat berakin gaten, eta, bueno, ja, hola bai. Bera gustora. Bai, tegero eskertu, hoi, ja. Uarteko antola kuntzeite hola, omenalditxuei eitia, eskertu. Merezi du, seguro. Jorge, horrek batuko atzut, pixket paletaren kontra Amaiurkoa edo uarteanak ilekoa? Bueno, azkeneko Amaiurkoa baino, ganden urteko uarteanak ilekoa nahiago. Hobe joan zitzen dut. Bai. Froga diferenteak izaten dire, Amaiurko zakurrekin, hartzi zakurrenak eta uartekoak edo, bueno, antzekoak? Prueba du antzekoa, baizik, lemizko prueban Amaiurren kristuin bandera pilek eta patzentiztek, eta, bueno, hoi nahiko zaila duk, eta nik egierran orai prueba ofizialetan nola bandera gutxiago dagon, egierran nik banderik etziote hundeno jarri honi, etxote erakutsi banderetan, baina, bueno, ikusko jo. Igual horrengatik nastuzuken Amaiurren eta uarten bandera gutiago dagoenez, igual esperantza hoek isago atratzeko uarten. A ber, nola atratzen den? Jorge, nik ez dut ezagutzen zuera ongi, hartzei zakurren mundue. Ez dakit, uarten egonen da, ez dakit, maia ondiko jendea, nola guztan duzu? Kompetentzia edo izan duzu horra aukerak aixeira batzeko. Ez, uarten zera badako kompetentziona. Amaiurren, badakigu, Amaiurren txapeldunek ekartzen duzte, eure berek antolatzen duten konkurso batuk, eta hemengoa bakarri bertako zakurrek eta bertako arrazako zakurrekin iten duk, baina hemen ere maila ona badago, adibidez hor daukego Antonio Alustizabera,
Kristin urte piletan txapeldun egon dena, uarten eta uartetik kanpore lehiak eta onditzira bazituenak. Eta gero bertzo batzuk ere bazioek nahiko maila honian dabiltzenak. Eta, Jorge Oteiza, adibidez? Bueno, Jorge Oteiza ganden urtean, abekauten urbiltzen garen ganden urtekora. Baina, bueno, saiatu behar dioen. Hemen duzu lagun gainera, zure laguna, zure kidea, ganden urtean, ez dakit, zentratuago zagoen, aurten ez dakit, igual, maitasuna duen buruen edo zer, pixe despistatuago? Bai, aurten despistatuago zabilek. Bai, guk, beti zakurri botatzen ziko kulpe, baina, bueno, gehoiek ere seguro baduk eule kulpe. Baina, bueno, ganden urtean lemizko konkursoa zuken, uarten intzuena, eta egierra normalian gertatzen dena duk, etxan hobekiten dutena, kanpoan baino. Baina egierran, ganden urtean erranien, etxan baino askoz ere hobeki bilizuken hor. Ezakit, lemizko konkursoa zuen eta jendeak inte, ezakit, pixket moztute hola gelditu zen, baina, bueno, izen zuken sorpresa onerako. Gehienetan izaten du galderantziz, baina sorpresa izen zuken onerako. Bai. Izanen da igual, igo zaiola fama burure. Ah, igual, izaten alda, a ber. Sarri galdi nintzik egu. Jorge, nik ez baitu ezagutzen gehiagin mundue, ez dakit, ze doai, ze zaugarri izan behar ditu hartzei zakur batek, ba, errateko zakurra ba, egokia da, goi txikitatik jakiten da, berezkoa izaten dute? Bai, normalean txikitatik ikusten duk badauken afizioa haziendetara, eta afizioa bali medauke, pues, bueno, saiatzen aldiz erakusten orai txikitatik haziendai ezpadio behiretzen ari ezin diok erakutsi, baina ja txikitatik haziendetara gaten balin beda eta hola, pues, bueno, saiatzen aldiz erakusten eta... Zertan kusten diozu, hola, gelditzen bada igual ardien onduen, ez, postura, etxerizera... Arrazo normalean dugu arditara gan behar dik. Gaten da? Gan. Bai, behar dik arditera gan, bere kabuz jasi behar dik gaten, eta bueno, ja, gaten hasten balin beda, gero gateiz erakusten gauzek, egoten, eta ze aldeta egan behar duen, eta bai, baina lemizitik behar dik gogoa arditera gateko. Edo batzuk, pues, igual ibiltzen dizte behietako edo behorretako, baina bueno, guk kasunten arditako ibiltzen tio, eta importantia hori duk, izen dezala gogoa laneko. Laneko gogoa eta gero ere, pues, beharko dugu nola diteko gaitasun ere bai, aitzeko, bai. Komunikatzeko eta, bueno, pues, kasu iteko, ez, azkenean. Bai, gogoa bali medauk azkenean horiek, batzui lentxago, bestean geroxago, eta horiek ikesten tiztek. Txikitatik erakutsi bartzaie? Bai, hasi gauz betzuk, ez bada lanian ere, beste gauz betzuk egoten, eta gero importantia duk ez azindakin ibilitare, ehorrek ibiltzia zakurra irekin batean, eta erakusten tiok egoten, o gibeletik aten, edo batuk gauzbetzuk erakusten tiokenak haziendik gabe. Eta, aipa dugu, xakurrak ze doai, ze zaugarri izan behar dituen, eta hartzainak, kasu honetan, zer izan behar du, ze abilezi izan behar du, zein da zaki, gakoa izateko hartzai hon bat? Bueno, gakoa azkenean duk erabili zakurre. Erabili, eta gero pazintziere behar duk. Eta, karo, hoi pastentzikuk igual hastion ikertzen zuken da zakurren kulpizetzen zen edo hola dude patzen zuken, batzuten igual guriare bai, adinekin batean pazintziere hasten du pixkekaten, eta igual horrere egoten aldu kakua igual, horai zakurrek igual lehen baino gehiago gostatzen zaikule zakurre behar den bezala patzia lanian, baina, bueno, gehien bat hoi erabili. Eztenean, hori duk jendeako bezala, lanian ik zematen ez gehiago iten duken, pues, beti ikesten gaten diaiz. Eta gogoa balime dauket, pues, honiken aixago ikesiko du. Eta okere, igualtu gogoa balime dauket eta ibiltzen batuk, pues, batzuk ikesiko itek eixago, besteak utisago, baina azkenean ikesten ditek. Bai. Eta gero hor, ez egit, hizkuntzaren kontuekin, badagon, ez dakit, no, baiteko konsenso bat edo zehitz erabili, edo hartzein bakoitzak asmatzen duen dituenak, ezker, eskuin, goiti behiti, ez dakit, hori nola izaten da, edo behiretzen duzu YouTube-en hor tutorial bat. Bueno, gehien bat erabiltzen dio, pues, hartzai bakoitzak bere hitzek. Naiz orai,
Pues, bueno, badiren hor erakusten aitzen diren batzuk eta hola, pues, zenbaten ez iz gutxiago erabiltzea ona, obia dela, eta, bueno, gainera, seguro eskire ala du, pues, orden saiatzen gaituk, igual, lagurtzen, itzek, biski lagurtzen, baina, bueno, azkenean zenbait izbenpin izaten du, pues, hartzari bakotxak erabiltzen duenak bere herrien o bere inguruen, eta batzuten izaten du, arras, iz desberdinek. Gauz bererako hitz desberdinek. Baina beti euskeraz, haitu edut bai. Bertzen dutela hobe euskera gaztelera baino. Bai, ok, une penpineztik bertzea hizkuntzik entzun gure itxean. Bertako hizkuntze. Euskaldune. Bai. Ez patu gaztelera solasian, bera. Ez. Zalantzari gabe txakurrek nahiago izango dutela euskera zerderaz baino. Hoi dudarega, zalantzari. Bai. Euskal tzainak bire. Bai. Euskal tzainak bire denez gero. Euskalaz. Euskal tzainak. Bai. Hortzen. Artzai zakur euskaldunak. Eta gaznen lehiaketari dago genez, Josemari, ez dakit, kristoin izena, kristoin entzutia hartu du, hoi nola izan da, nola da posible Idia Zabalen ba, lehiaketa horrek, uartearek ilekoak, hartu izana, ez dakit, holako pues, oi hartzuna, eta orain, ba, erraten genuen lehenagoko puja horietan, ba, iezen da, zifra ikargarrietara, 4.000 eurokoa, eta erraten genuen bezala deno, gazna erdi baten gati, ez da oso ere. Erdi, gara, erdi, erdi, bai, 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 bai. Gehien ez 600 gramo izaten jo, gazta erdi horrek, eta bueno, kontu atera hortik, bai, bai, kiloko zemate ateratzen den. Eta gramoa ere ezakit, 1 euro igual baleko. Bai, bueno, ba, gure gazta munduan desberdina da, berezia da, ez dago horren berdinek ez dago, gurea desberdina da. Bueno, gaztagileak aurrea mendu handia egin dute, lehendabiziko lehiaketatik orain arte, ba, asko hobetu dute, munduan zehar famatua da gure gazta, eta hori mantendu behar dugu. Ardilatxa gurea bakarri da. Hemen bizi da, gure gaztak egiteko ardia izan behar du latxa, dudari gabe. Idia Zabalendako irizpide bakarra da ardilatxa. Ardilatxa, baina ardio bizi behar da gure lurraldean barruan. Gure lurraldean barruan jan eta gure aldean ekoiztu esnea. Eta gero, bueno, esne gordinaz egina da gure gazta, eh? Ez da ez pasteurizatua, ez termizatua, ez da ez error duen, ba, horrek ematen dio bereiztasuna, zergatik lurrak ematen dizion bereiztasunak gaztak eramaten jo. Honeako eta txarreako orduan gaztagilea jakin behar du egun bakoitzean nolakoa heldu den esnea ongi egiteko. Da, bueno, hori neurtu behar da eta epaimahaikoak esango dute zein ikusten duten oberena. Ardiek egon barra dire denbora jakin bat, minimo bat kanpoan ere bai edo hoi ez da kontuen hartzen? Bueno, ez da kontutan hartzen, segur asko denborakin hori jarriko da, baina bueno, gure ardilatxa ez da barruan egoteko. Ahal balin badu kanpora joaten da, orduan ba, bere kabuz kanpoa joaten da, eta bueno, hartzaileari ere interesazio hobea du ardiak kanpoan jatea sabelean baino, eh? Inflazioakin gainera orai. Bai, bueno, pentsatu dezakezu, bai, bai. Bueno, esaten dute atzerriko ardiak egun bat, hola, egun txarra balin badago, borda zabaldu eta barrura egiten omen dute. Ardi latxaberriz, igual da, elurra ibadure, borda zabaldu eta kanpora joaten da. Gu bestan ibiltzen garela bezala. Horrek zer esan nahi du, bueno, bere bizia kanpoan daola eta ez bordan, ahal duen guzietan, bai, bai, bai. Eta bueno, honek ematen dio berezitasuna, bai. Latxa, latza, tiktorriko da, igual, ardi gogorra delako latza. Ez, bueno, bai, artilean gatik heldu zaio, eh? Ardi latza, bueno, badakizu, gure ardilatxaren artilea ez da berotasuna emateko. Duadarik ebe, berotasuna ematen dio. Baizik eta telatuak bezala, hemen hainbeste huri jasan behar duen ezkero, ardia ura kanpoa botatzeko. Telatuan orde da hori. Meta bat baliz bezala. Karakol bat bezala. Bai, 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 bai. Eta hortik heldu zaio izena. Bai, bai, eta munduan, onartua dago bere izena.
Bai. Eta zaporei dagokionez gero sumatzen da, zuga izango zinen adibidez Jose Mari Idia Zabal gasna bat eta bertze ardi gasna bat Erronkariko adibidez bereizteko? Bueno, Erronkarikoaken bereizteko ez da erraza, seguro adituak bereziko lutekela, baina orain momentu honetan Erronkariko gazta ere Ardilatxaren esneakin egiten da. Ardilatxaren esne soia, gordina, ino, haiek beren aurkutan dago lau hilabeteko sendakizuna behar duela. Gureak bi hilabete behar ditu. Gutxieneko gure auzerakin esne gordinaz egina denez gero gutxieneko behar ditu 60 eguneko sendakizuna. Ba, hortan bereizten da pixka bat. Ebeño, dudari gabe, hemendik kanpoko ardiakin egindako gazta, gure dastatzaile ofizialak bereiztu eta zagutu egiten dutela. Eta zer dutu zaporean ezberdin, bertze ardi gazna batzuekin alderatu, Puertiago... Bai, bereiztasunak ditu, bai. Eta gainera, Idia Zabal jatorri izendapenak egindu sistema bat, ikertu du sistema bat, ADN bidez jakiteko gazta honetan ia ardilatxaren esnea bakarri dagoen edo beste esne bat badagoen. Bai, horrek esan nahi du, ba, desberdintasunak badituela gazta honek besteak, munduko beste ozen gaztakin. Bai. Beraz, trampak egitea komplikatua. Bai, oso zaila, oso zaila. gazta bakoitzak badu bere zenbakia, bastidore bezala, kotxea bezala bastidore zenbakia, eta gainera, hori, gero ADN bidez, ba, hori ezagutu egiten dela. Eta, gero, lehiaketari dagokionez, hautatzen da, gasna, ba, kontsideratzen dena onena dela. Bai. Karo, hori, ez dakit, ze puntotaraino erraten alda, hau gasna onena da, zaren norbaitek erranen du, bueno, bida, ba, kotxean aldea berakoa. Edo erten alda ez, gasna hau onena da, zeren jende gehiena gustatuko zaio. Bueno, hogeita lau dastatzaileen agoteatik pasatu die. Mai bakoitzean badago lau dastatzaile ofizialak, zehaztuak, haien horrek jarritako helburuak betetzen dituna, lau Idiazabalgoak eta bi Erronkarikoak. Eta gero, behaien ondoan, sukaldariak, kritikoak denetati daude orduan, eta azkeneko gaztak, ja sailkatzen diren gaztak, hogeita lau agotatik pasa behar du orduan. Bakoitza bere puxka, ez dire bastuko puxke berdina. Bai, klaro, bere puxka. Baina, joine, denen puntuazioa biltzen dela hor, eta dudare gabe, egun horretan, han aurkeztu diren gaztetan, oberena dela, dudarek ez. Eta, bueno, askotan ikusi dugu, Ugarten irabazten duenak, irabazi duela Euskal Herrikoa, irabazi duela Ordizikoa, urrezko domina hartu dela Madrilen, osea, zerbait izango dut. Zerbait izango dut, bai. Jose Mari, ez dakit, unet karri duzun gasna honek 4.000 euro balio duen, bertzen eskatuar nizun ja probatzen aldugun, edo... Bai, probatu, oiz, eta erakusi behar dugu nola mozten den eta dena. Erakusi gozu, Jose, bueno, eta hori bai, uartera joaten denak, badaki, jakin dezala, eguardian badagoelan, Baskari herrikoi bat, frontonean, txartela bildu, eta lasai egon daitekela egon guzien, hori bai, festa osoa ospatu dezala, goizetik gaueraino. Bueno, orduan, gazta hemen daukagu bere zenbakia, eta zenbaki honen bidetik jatorrian jakiten da, norekin duen gaztau, zer egunetan eta zenbat gazta inzikioen egun horretan. Hoi dena kontrolatuta dago, horneako eta txarreako, zerroi gertatzen bada jakiteko zer den. Bueno, hau gorde behar da frigon. Orduen, frigotik ateratzen dugularik, inbehar dugu hau, sekula ez moztu gazta erditik. Hau, 8:00 atera puska. Tiak. Zergatik gero, frigon puska bat bakarrik egon daiela. Eta gero, behira, ateratzen ditugu, kuina esaten daiona, zatia.
Hau gero, utzi behar da, 16-18 gradu hartzen temperatura kanpoan. Bertzea frigorifikoan. Bai, oie, frigorifikotik atera, eta hau, gutxi gora bera, ordu terriz, hau jartzen da bere temperaturan. Orduan, ja, eta jendea, eserit, maian eserita dagoelarik, kenduko digo, bastarra, azala. Orduan, hain zuzen ere, bazkaldu aitzinetik, atra kanpora. Bai. Eta gero, bazkalondoan giltxaurrekin jateko temperatura bikaina. Ni ferietara joaten itzelarik, enbaten nuen beti gazta, eta esaten nuen, bueno, noiz jan behar dugu, ordua eta terria, bueno, nik amabietan ateratzen nuen zati hori. Eta ordua eta terrian, jendea eserita zegoelarik, moztu eta eman. Ba, eh? Posible da, Jose Mari Uztarroz kontratatzea gazna mozteko? Mozkari batean. Bai, bai, dudari gabe. Bai? Venga. Eta hau dastatu egin behar da, eh? Ostra, da gero, lango da telebista. Esango dizuet nola dastatu behar den, eh? Lagun bueno. Ere manen diozu? Bai, klaro. merezidu. Bai, merezidute hemen daudenak, bezala. Hemen guztiei, gure publikoari ere emanen diogu. Pena da, telebista bidez usaina ezin ematea. Bueno, orduan egin behar dugu ikusi, forma ikusgarria da, barrutik ere oso itxura honekoa da. Orduan edabiziko egin behar dugu usaitu, eta usaitzeko hautsi eta hor esne elaboratuaren usaina goxoa. Ez du ez usain arraroi baizik eta, bueno, elaboratu den esne baten zer dauka. Bueno, usaina dudarik gabe ematen dugu gogoa ozkaiteko. Ez dugu aguantatu gehiago. Ozkaldo. Uarteko maldak, ematen dire. Hau, hau uarteko da gainera. Orduan, behar dugu, agoan desegin. Mastikatu gabe. Bai, beha, hor desegin jen da. Txokolate pastilla. Granulatu fin bat bezala dauka. Uh-huh. Eta, oin, ez du borrokatu behar, olako gazte baten batekin ez du borrokatu behar, hautsi ezinik edo agoan, ago safaian itxasi edo, ez, hau, desegin behar da. Horban, hor gozoa, gustora hartzen ari gara, eta oso garantzia handikoa da, hau, esan behar dizutuena. Hau, irentzi, eta itxoen pixka bat bigarren zatia sartu baino lehen. Nira gaizkin du. Eta pentsatu, ze goraintzi bialtzen den, barrutik, estarritik, ze goraintzi bialtzen duen. Mm-hmm. Erderaz hori, regusto, esaten zaio. Nire hartzen da, jangeio, goraintzi. Oida, joño, horrek esaten du, goxoa eta gaina iraunik du. Gazta txarra den garaien, zapore ona otxarra izanik, gero hori erori egiten da. Gazta hona den garaien hori mantendu egiten da. Produktu hon bat, badu memoria, nola baitere, ez? Bai, jarraitzen duzu hori gozatzen. Hori bai. Seinale hona da, orduan bigarren zatia, orduan, ja. Eta ardo pizka bat, edo nahi duzu da hori. Hori faltatzaigo, bai. Gaizu, ikusleetako autortura bai. Punto bat, bueno, da, hori kontutan esan behar du. Eta, bueno, uarten, aukera izango dugu, 12-14 gazta desberdin dastatzeko, oberena gehien gustatzen zaiguna erosteko, eta nola ez, zu bezala, ba, enkantera joan, eta... Ea, 50 eurokin zerbait egiten dugun? Bai, hortik hasten da, bai. Bai, gazena behintzat milikatzeko kanpotik. Bai, munduko aperatzenak ere gutxirekin hasi ziren, bai. Ostirela badu. Bueno, ba, hori da. Uartera joaten den guztiei, ba, onbidatu, egun non bat pasatuko dutela, herrian ez dago zirkulazio, ez dago kotxe, ez dago ez dago, gutako bakarrik, han lasa egon daiteke, eta bueno, eta
hautsikiakien edo aurrekin joaten denak, ba, gozatuko, zelan ikusi jo, txakurrek, ardiak, danetatek, da, bueno, egun onbat pasatzeko modua, dudari gabe. Azkeneko galdera bat inendatzut, Jose Mari. Bai. Gaz nau raiatzen bada, makarronen dako, hoi delitua da, edo egiten alda ere bai? Ez, egin daiteke, bai, egin daiteke, dudari gabe. Hombre, gazta honbat bota jartzen bai duzu makaronek, makaronak hobeto egingo ditu. Baina orden kalimotxo ere reserva batekin. Ah, bai, kalaro, bai. Iten bada dena ongi. Bai. Hori, zuk katarro balin baduzu, badakizu esniak, koñakakin egin behar dela, baino bai. Martela izan behar du. Bai, medikoak ez dakit gomendatzen dute. Ez edo zer, edo zer, ba, Napoleon bat edo. Erzen koñak ezin da izan. Hori. Ja, hemen berdin pasatzen da. Erraten ginen bezala, Jose Mari erraten zuen bezala, ba, hoxen, abuztuaren 28an ez dugu erran, hain zuzen ere, uharten hartzai eguna, eta horre izanen dugu aukera, Eko artisau postuak gazna daztatzeko, eta ba, Jorge bezalako hartzaiak ikusteko beren zakurrekin lehian. Jose Mari, Jorge, mil esker ondiz gurean egoteagatik, eta espero dugu egun ederra ateratzea. Bai, bueno, eta zu apuntatu eta zaudean, kanterako, igandean, da, bueno, han ikusiko gara. Han ikusiko gara, biletea. Bai, bai, bai. Bara, esker mil ez duzi. Baina, serio, ja, serio da kantea. Bueno. Kurs ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Berriozarren abuztuaren 31an hasiko diren herriko jaiak hurbil daude eta Berriozarko udalak jaien aurreko egitaraua prestatu du. Kultur eta kirol jarduerekin osatua. Botxa txapelketa, erakusketak, kaleko antzerkia, kirol jarduerak eta peinen proposamenak dira udalak eta herriko elkartek herritarrei eskaintzen dizkieten jarduerek. Egitarau honek urte askotan landu diren ildoak mantentzen ditu, aniztasuna jardueretan eta herritarren parte hartzea. Jai egitaraua osatzeko lanak kultur koordinakundean burutu dira aurten ere eta bertan talde politikoen zein herriko elkarten proposamenak kontuan hartu dira. Baita ere asteartetik, abuztuaren 23tik aurrera Berriozarko udalak bizilagunen ibilgailuak aparkatzea erreste aldera. Etxeburua kalea gaituko du ibilgailuak aparkatzeko 8:00-etatik goizeko 7:30-etara astelenetik igandera. Ordutegia errespetatu eta marra horiz markatutako gunea erabili beharko da. Eta burladan irailaren 8tik urriaren 10ra, asteleenetan, 8:30-etatik 8:30-etara, mal urtetik gorakoendako, papiroflexia ikastaroa egonen da. Papiroflexia ekialdeko kulturaren berezko artea da. Papera tolestean datza, hainbat formatako irudiak lortzeko, guraizerik eta itxasgarririk erabiligabe. Horietako asko material horren eskulturatzat har daitezke. Jarduera hau, kulturakide proiektuaren barruan dago. Proiektu horren helburua kulturarteko topaguneak sortzea da, kultura desberdinetan ezaugarri bereizgarriak partekatuz. Eta udako turismo eskaintzak Iruñeko historia eta parkeak mendiko patinete elektrikoan ikusteko aukera ematen du. Bisita gidatua, aldez aurretik webgunean erreserbatua, posible da bidegorrien hobekuntzei esker, eta ostiral honetatik aurrera egin daitezke. Bertze kontu batekin jarraituz, Iruñeko udalak 300.000 euro inguru erabiliko ditu San Jose Udal Hilerriko bigarren erakusketa labea ordezkatzeko. Helburua da labe berri hau hilabetearen buruan martxan egotea, horrikuntza esleitu zenetik eta instalatzeko obratik zenbatzen hasita. Baita ere, ezpeleta jauregiak udako azken 3 ikuskizunak hartzen ditu. Burbugrafia, zirkua eta berrerabilitako materialen egindako tresnak erabiltzen dituen 3-kotea. Lau astean, familientzako 15 doako proposamen garatzen ari dira, ikuskizun, tailer eta instalazioen artean. Eta baita ere gazteriaren etxeak, 816 plaza eskaintzen ditu, urteko azken 3 hilekoko ikastaro eta tailerretarako.
aste arte honetan hasiko dira, gaur, Iruñeko edo hiriko zentroetan ikasten duten gazteentzako izen emateak, eta abuztuaren 29an zabalduko da. Azkenik, lehen hezkuntzako lehenengo eta bortgarren mailako 1807 ikasleek parte hartu zuten joan den ikasturtean ikastetxeetan antzerki tailerrak egiteko udal programan. Tokiko gobernu batzarrak kontratuaren bigarren luzapena onartu du 87.000 euroko aurrekontuarekin. Hauxen izan da, dena gaurkoz magazinean, bagoaz gasna hori dastatzera, etxera eramatera, eta bihar ere hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.